Gaur Esti Curiel dugu gurekin, Zumaiako aktore eta sortzailea. Baina, Nafarroako antzerki eskolan ikasi zuenez, Nafarroarekiko nahiko lotura estua dauka. Beraz, goazen berarekin hitz egitera eta kontatuko digu ze proiektu dituen eskuartean. Ongi etorri, Esti. Eskerrik asko, itxasa. Zer moduz? Oso ondo. Ongi. Bai. Bai, lasai. Bueno, bai, lasaitzen. Lasaitzen. Bai, pixkat urduitzen du guzti honek, baina benetan, ez dago inor horratzean, dago Teresa hor bere txokoan, así que hemen gaude zutabiok, eta nama guia egun oso elkarrekin, Bai. Pixka bat gehiago eta listo. Pixkat lasai, hitz egiten eta gitxo, ez? Vale, primera. Eta konta iguzu pixka bat, hola, artearen munduan edo arte eszenikoen munduan nola jokatzen zara edo non jokatzen duzu zure buruan? Bueno, ni aktorea naiz. Bai? Bai. Kostatu zitzaidan, hau esatea, baina... Bai, gertatzen da. Ja aspaldi erabaki nola, bai, aktorea zea, que txorra da, venga, aurrea. Eta sortzailea baita ere. Sortzailea. Agian ez dakitan batzuk eukitzen dutelako premia bat edo. Nik uste dela premia egiteko, ez? Osea, ez bada, izan da como zerbait logikoan ere bizitzan. Bai, egin ditudan eskoletan sorkuntza landu da, eta orduan eskola bukatutakoan, lehenengo pausua zein zen, sortu. Beste ate batzuk jo bai, baina sortzea zen errexena bezala, ez? Errexena lagunekin edo bakarrik baita ere. Sortzea, antzerkiaren inguruan datorren guzti hortan. Eta orduan oain ja lortu dut baita ere sortzailea naizela esatea. Une pixkanaka. Bai, bueno, egia da ez, azkenean aktorea zarenean edo diozuna, ez? Igual zu, esan duzu, a ber, aktorea naiz, orduan ze deituko naute, esaten duzuna, ez? Osea, normalena da, hasiera batean, inorrez. Bueno, normalena ez dakit, nik uste daudela, mota askotako aktoreak, ez? Badaude aktoreak ez dianak sortzaileak. Eta hori hainez konturatzen, badaude aktoreak joaten dianak lanera eta punto. Eta egiten dute beraien lana dela aktuatzea. Baina nire egunerokoa ez da hola. Nire egunerokoa da sortzen eta mugitzen eta bai, azkenean, artea sortzen ez dena gainekoa, ez? Nire kasuan. Baina ez da oso ohikoa, esango nuke, ez? Interpretatzen duten edo aktuatzen duten aktoreak izatea bakarrik. Osea, azkenean, hain zaila da mundu honetan txoko bat bilatzea, ez? Bai, mi horregatik, igual, segun nun mugitzen zean, ez? Bai, nire inguruan gehienak gea sortzaile baita ere. Por kutxons, esan behar, no? Hori da, bai, ez da holako beste biderik, ez? Bai, baina askotan, esaten duzuna ez, batzutan zaila da sortzaile izatearena, ez? Ze azkenean, igual, horretan formakuntza ez duzu. Hori da, eta edo igual bai, ez? Bueno, zure kasuan ezakit nola izan zen. Bai, nik uste dut baietz, ikasi nuen antzerki eskolan hemen Nafarroan, eta gero nintzen Madrilen, eta Madrilgo eskolan ere astero sorkuntza bat prestatu behar genuen. Así que azkenean sorkuntza hori egunero zeon martxan eta bizirik. Orduan, prestakuntza espezifikoa ez dakit, baina bai, beti mugitu nahi sortik. Agian zure kasuan bai ikasketak izan direla, aktore moduan, baina baita ere sortzaile moduan, ez? Bai, hori da, bai. Bai, bueno, laguntza izan zenuen, hor, zentzu horretan, ez? Bai, azteko, hori da. Edo bide bat azteko, ez? Igual beste leku baten ikasi izan baldin banu, igual beste mota bateko aktorea izango nintzen, baina bide honetatik, onaino iritsi naiz. Hori da. Eta txikitatik egon zara horrela artean murgilduta edo izan duzu hor gustua artearekiko? Egia esan, txikitan adibidez, nire amak nahizun ni abezbatza batea jutea, nita nire aizpa, eta insistituzun asko, eta nire aizpa jutezan oso gustora, eta ni ez. Eta urtetan esan diot, Mari, ezke hau da, zure behar bat, zuk abeslaria izan nahi zenun, eta nahi bialtzen dira zu. Tipiko, bai. Hango nahi. Askotan. Sentsazio hori. Gero egiak hartu niola gustora, eta abezbatzan super gustora ibiltzen nintzen, gaur egun abeste asko gustatzen zait. Eta gero, baita ere txikitan nintzen oso txiste kontalaria. Ona ez. Ematen ditun txapa asko, ez? Familian beti izango, txiste bat. Eta hain ez konturatzen umore asko gustatzen dela, eta egiten ditudan gauzak gehienak umoretik dit joazela, así que ja txikitan bazeon zerbait. Eta ia da txikitatik nire buruan bazeola aktore izan nahi nula. Eta ez dakin oso ondo zeba, edo zer ekartzen zidan,
Baina, bai, gogoratzen naiz ja eskolan momentu batean zaten, azken nik oiek bezala, etorri zan antzerki bat, eta ez zaten nik oiek bezala egin nahi dut. Alde batetik bestea, eta antzesten. Ja, txikitatek argi eta garbi. Bai, nahiko argi neukan, bai. Bakarrik gero gizarteak eramate dizula, baina ikasi zazu zerbait, ez dakitze, eta hor salantza horietan, baina azkenean aurre egin nion nire helburuari eta amai ezan nion ama, eta ni aktorea izango naiz, eta ez naiz hasiko beste gauza bat ikasten, ez da nire bidea. Eta gero egin ditut lan pila bat, mota guztitakoak, baina... Baina hori izan da zure bidea eta argi zeneukan. Bai, oso argi, bai. Ostras, eta zure familian, eta zure inguruan, zegoen norbait referente moduan edo ez? Izan zen, Bai, ez dakit nondik atea zaidan, ez. Beti batzen dut nire itonak, zatezia, yo una vez en el pueblo hice un teatro. Eta beti kontatzen zian, super orgulloso horretaz, aizu beak ere behin egin zula, eta... Baina ez, inguruan ez dago, ez dakit, bai, musikarako zaletasuna, bai, baina, bueno, bestela, espezialki antzerkirako edo zinerako ez pentsa. Baina, bueno, hortik atean naiz. Zer, guai. Bueno, zu berez, Zumaiakoa zara. Bai. Printzipioz, hemen etortzen dira normalean nafartarrak, baina zu bai nafarroarekiko, esan duzun bezala, daukazu nahiko lotura potentea antzerkia eta nafarroarekin, ez? Bai. Osea, antzerki eskola izan zen zure lehenengo horrela ikaskuntza edo formakuntza profesionala artearen munduan, ez? Bai, hori da, Nafarroko antzerki eskolan egon nintzen 3 urte, hemen bizitzen, eta egia izan zen, ni beti, sentitu dut beti Iruña oso etxe bezala. Beti Iruñara itzultzea niretzako da plazerra. Ez dakit, hor sentitzen dut, eta gian Donosti dela nire gertuko hiriburua. Bueno, bai, ondo dago, gustatzen zait, baina Iruña da pixkat etxe niretzako. Ke guai. Eta eran izara proiektu pilo bat ere egiten hemendik, ez? Bai, hori da. Beti nabil konektatuta. Egon nintzen urte batzuk, Madrilera jo nintzen, eta hola pixkat deskonektatuta, baina berriro itzuli naiz. Eta bai, ditut proiektu desberdinak eta inguruko jende desberdinarekin lanean. Claro, hori ere gertatzen da normalean, ez? Ikasketa batzuk dituzunean, ikasketa horietan ere ezagutzen zu jende, eta azkenean horietira zure sarea edo zure kontaktuak gero ere sortzerakoan edo egiterakoan haiekin kontatutan jartzeko, ez, imaginatzen du. Bai, hori da, erresago da, ez, ja ezagutzen duzun jendearekin kontaktatzea erreso da. Eta bai gertatzean, Madriletik itzulitakoan, Zumaian pixka bat bakarrik edo sentitzen nintzela, eta orain hemen ez dago sarerik, ez? Ja. Eta, bueno, hango sarea pixkanaka sortzen ibili naiz, baina bai hemen Iruñako sarea mantendu dudala, eta orduan jarraitzen dut lanean, eta derrepente pasatzen dira urte pila bat eta aurkitzen duzu norbait eskolan aurkitu zen, eta berriro lotura horiek daude beti hor prest. Bai. Eta polita da, oso polita da, bai. Eta zer dela eta gero Iruñan formazioan bukatuta, zer dela eta esan zenuen, ez nago guztiz kontentu. Jarraitu behar dute ikasten eta banoa Madrilera. Bueno, nik uste zala baita ere kontzientzia handirik gabeko pausu bat, ez? Pausu bat gehiago eman behar da, ez dakit, karrera bat egiten duenak eta gero masterra egiten duenak. Bueno, pausu bat gehiago, ez? Zerbait gaina izan zen pixkat espezializatzera, ez? Hemen ikasketak izan ziren generalagoak, globalagoak, eta han ja gorputzarekin zerikusi daukan lekok teknika ikastea jo nintzen. Bueno, izan zen beste pausu bat ematea, eta handikan sentsazio horrekin zaudela ikasten eta bilatzen, eta ez dakizula, ez? Baina bai Madrilen bukatu nunean, ezan nun, uste, etxera itzuli behar naizela, eta han biziko naiz momentuz. Ikusi nulako nire burua ez zegoela han. Agian, hemendik urtatzuta, Madrila jote naiz, edo Iruñera etortzen naiz bizitzea, edo jakintzazu. Baina bai izan zen pixkat, jarraitzeko ikasten, azkenean. Oraindik ikasteko asko nuelako, orain bai, baina momentu hartan ez, han goze bat, ikasteko goze hori. Eta zergatik espezializazio hori, zergatik gorputza eta ez? Baita ere zango izut, ez dakidala. Maravilla, ez zuaz bizitatik, pues ez dakit, baina bagoaz. Bai, bastante hola, eta hori da nire drama, azkenean. Batzuntatit izango da, ibitu ze ondo, que se deja llevar, baina niretzat igual da, okerrena egin dezakedana. Baina... Bai, oitu antzerki eskolan baita ere dantza eta zitzaitan oso ondo ematen, zan como, ez dakit nire kontra jutia bezala. Bale. Baina Madrilea jo nintzanean, saiatu nintzen resateko probak egiten,
Eta baita ere egin ditun Mar Navarroren, ikastaro bat egin udaran, berarekin, ze bazeuden antzerki eskolako beste ikasle batzuk jadan. Ez du nahi, probatuko eta ber zer dan, esnekin oso ondo zertan joan. Eta bi aste horietan udaran oso gustatu nintzala, gustatu zidala modua ikusi nun, eta hortik hasi nintzen. Eta hori maite midutanago lan egiteko modu hortaz. Hau da, ez naiz ikusten derrepente testoko lan bat, oso testotik, eta ez naiz ikusten hortik lanean. Ateatzen bazait horrelako lanen bat, testuari garrantzia asko ematen zaiona, hartuko ditut beti nire erramentak aldetik, gorputzetik, eta bar, naiz eta testuak garrantzia asko izan. Gero gauza pilati ditu dut mugitu gabe eta hitz egiten bakarrik. Gero nire sortzeko era askotan hitzetik da. Osea, desmadre. Ja. Horrein gauza asko etzen dut, Lehen kontatu didazun bidaia hori furgonetan hor bakarrik, pixkat kaotiko, horrein gauza asko lertzen zintu. Kaotika total. Wow, bale. Eta? Nire askotan errepikatzen den amets bat, da, gidatzen noala eta ez dudala ikusten. Oi! Hori da, heavy, Eta hori da nire bizitza, noala, oza, no puede ser. Atzo izan nuen amets hori, lehenengo aldiz, eta izan zen nire, amets gaiztorik txarrena, izan duen, nengoen gidatzen, eta nengoen lokartuta, eta nizan jatzen nintzen, en plan, begiak irekitzen eta zin nuen, azkenean, jekin nintzen, eta nengoen sofan, datu nintzelako lotan, que fuerte! Nahi askotan, aspaldi ez. Eskerrak, aspaldi ez. Baina aukidetut askotan, eta nire ustez da, nire buruak ez ateitela hori, ez dakizun noa soa zen, maja. Hasi ez dugu psikoanalizia hemen, Psikoanaliziz, ja. Ametsak analizatzen. Así que ez dañona nire kaos hau. Nire kaos hau. Analizatuko dut hori, bai. Aber zaizaizun gertatzen, gaur egun. Wow. Bale, interesgarria, ez di horre, ateratzen zu horreko, bola de cristal. Bola de cristal, de repente. Ez baina, metxena da interesgarria, ze batzutan... Batzutan hitz egite dute, ez? Bai. Pentsatu da, ze gertatzen nahi da nire bizitzan, eta ze nahi ziten, eta ze ez. Bai. Bueno, baina, hori erabakitzarena baita ere, eta esaten duzuna, ez, dantzan eta mugimenduan ez nintzen oberentarikiko gai igual klasean, ez, baina hortik joan nintzen. Eta hori baita ere, bada, ez, jarrera on bat, ez? Naiz eta zaila izan niretzat, edo challenge bat izan, edo ez? Oie, pues, banoa, eta ea, ez? Hau aldin badaukat hobetzeko, pues, joan bai, baita ere, claro, hobetzera, ez? Ze interesgarria baita ere, que guai. Eta gero momenturen batean, esan zenuen, venga, pues, ja Madrid, sin más, banoa Zumaiara, eta hortik aurra, ja, orain Zumaian zaude? Bai, ja, urte bat. Eta orain zer duzu eskuartean, edo ze... A ber, oraintxe klaseak ematen abil, eskoletan, eta hori asko gustatzen zait eskoletan, eta... Antzerki klaseak? Antzerki klaseak, bai, antzerki klaseak ematen. Eta konturatzen naiz asko gustatzen zaidala, hori, eta pixka bat, dakidan hori zabaltzea ere bai, ez? Eta laguntzea, eta ikustea nola, batez ere umeak, ez? Ikustea nola moldatzen diren, eta ikusten dutelako beste mentalitate bat, beste bizio bat daukate bizitzaren aurrean, eta hori oso polita da. Eta gero, egite ditut, milaka gauza. Egin nun ere proiektu pertsonala, izan zelako 15 huts, bakarrizketa bat, eta hori bukatzen dabil, baina... 15 huts? Bai, izena du bakarrizketa bat, kuriosoa. Bi bakarrik pertsonai desberdinak egiten, eta emakume bat 15 urte bete behar dituena, eta bere familian maldizio bat dago, eta 15 urtekin emakumeak hiltzen dira. Hostias. Zezen bat urte dituzu? Ja, 17 ja, pasa ditut. Bale, ongi. Saltatu dut. Baina, polita, eta oso esperientzi polita izan da, ez dakit ez, ni bakarrik estenan, eta guai. Baina guain ja nabil jende bila, zaila, jazta, hau egin dut, gustora, eta orduan, beti proiektu desberdinak egiten, nabil Lorena Arangoarekin ebai, olako gauza batzuk egiten, atxozar batzuna egiten, oso divertigarria, pixkatin protik, baina gauza kantelatuta, eta hola xen, eta beti idea morduakin, beti idea pila batekin, eta... Eta gustoko duzu bizitza mota hau, osea, diot, ez? Ze, osota izan behar zara baita ere, ez? Bizitza hau aukeratzeko, azkenean, hau sortu zen ere horregatik, ez? Hori da, ez? Ze,
egoera prekarioan gauden, beti hitz egiten dugu, gauza hauei buruz, proiektuetan gaudenean, eta ez, beti zaude hor, ez dakit gauzak, ez dakit nola esan, aldez aurretik ez dago horrelako marko bat edo struktura bat esaten dizuna, horrela egiten dira gauzak, horrela kobratzen da, ez dakit zer, hau da bidea, ez? Bai, daun salbezetien pueda, Hori da, ez? Da gidatzen begiak itxita. Más o menos. Bai. Orduan, nahi gustatzen zait asko, nire bizitza horrela izatea, ez dut ikusten lotura handiegia beldurra ematen dit hartzea lan bat, goizeko ez dakitze horretatik eta egunero ordutegi hortan horrek preso senterazten hau, ez? Eta orduan gustatzen zait hau, aldaketa hau, egun baten hemen, hurrengo egunean hau, eta, bueno, kaos hau. Baina aldi berean, baztelen batean, goizeko 10etan edo 11etan kafe bat hartzea joatera, lasai, goiza libre daukadalako, marabila bat iruditzen zait baita ere. Baina larun batean edo igandean egon zara lanean, baina gustatzen zait. Bestea, ez, prekariedadea, hori da oso zaila, eta auki ditut momentuak, kostatu zaidana pila bat, gero da garai bat konfiantzaren garaia edo, deituko diogu, ikasi dela lasai egoten eta esaten ateatzen dira gauzak. Konfiatzen, ezakiten unibertsoan edo, ateatzen dira gauzak, iristen da dirua, baina bera daude hilabete gorrak, Orduan, nabil ikasten dagoenean jaso berdala, gorde, izan naiz bastante derrotxadora, ez ditut bizio handiegiak, baina, egunerokoan, eta orduan ikasten nahi naiz, lehenadak denean beti gorde behar da pixka bat, zegoain, badibidez, kasi maiatzetik ona, oso lan gutxikin egon naiz, orduan, aurrezkitatik hartu behar dezu, eta hori zaila da. Bai, dirudi behar dugula baita ere ekonomian edo master moduko. Claro. Egiteko zure fakturak badaki zer, gero diozuna, ez? Dagoenean, saiatu iziten ez, hilabetean pentsatuko dut izango dudala hau. Naiz eta hilabete batean gehiago, ez, jaso, akorde horrengorako etorriko dira hilabete, ez? Eta bai. Bai, eta gainera ez digutela erakusten, ez? Eta askotan sortzailetik gainera, eta zenbat eskatu behar dut, eta ez dut eskatu behar, eta nola baloratu gure lanak, hori ez digute erakusten, baloratzen, nola baloratzen da gure lana. Ez da bakarrikan jun eta emanaldi bat egin, edo ez da, ez? Bakarrik ikusten dela lan hori. Azkenengo hori, ez? Bai, azalekoa, azkenean pixka. Erakusten dugun hori, ez? Txispan, pum! Baina gero, atzean dagoen lan guztia, nola... Niri garrantzitsua zait, ez? Baloratzearena, ikastea baloratzen egiten dezuna modu koherente baten. Eta nola egin dezakegu hori? Adibidez, diot, gu artista moduan eta baita ere gizarte bezala nola eman aldiogu balore gehiago edo nola ez ditu gaitezke... Nik uste talde batetik gizarteak eman behar duen balorea kulturari eta arteari, eta bere espazioa eman, eta nolabait nik uste erabaki politikoren bat hartu beharko litzatekela, hau dena pixkat sustengatzeko. Gero zango dute que somos de subvenciones. No, subvenciones no, baina moduren bat, hau bizitza real bat izateko, ez? Ez dakit, nik ez dakit politikez, ez dakit horrelako legeetaz, baina zerbait, ez? Ez sentitzeko zu gaizki alboan dituzunean zure lagunak kejatzen oporrengatik eta beraien lan orduengatik kejatu behar direla, seguraski. Baina zu zaude esaten, ziote kontara, klaro, zu zaude. Ez, eta esatezu oporrak, eta gero eta txikiago itentzea, hola. Beste mundu baten bizi gehalako. Oroitzen naiz ni lagunen artean, gara lau lagun oso lagun, eta 3 dira irakasleak. Eta orduan esaten zuten, bagoaz ez egin hona oporretan, eta beti daude nire datekin bueltaka, porque gainentzekoan dute udara osoa. Eta azkenean ja eragitzen dugu nahi, baina ez da inbeste, porque total, gazaten baldin duzu, 1000, nire fly 1000, da justo abuztuko paga, orduan jazta. Claro, paga. Claro, abuztuko paga y abuztuko paga. Claro, haiek kobratzen dute baita ere, ustai, abuztu segiten. Bai, hori da. Bueno, irakasleena, jo, gale. Bai. Ai, Gabonetan etortzen da superrondo paga extra dane. Ja. Paga extra. Paga extra. Zein da extra.
Baina, bueno, ezin da konparatu. Osa, nik ere horre, ez naiz, ezke bestela egongo ginen egun osoa latigatzen. Eta ezin gara konparatu. Hori da, baita ere dago gure... Aukera hor, baina gero... Eta hor nik uste, bai egin behar dela pixkat kolektibotasunetik, ez? Pixka bat pina eta hitz egin gure artean. Ze gainea, iruditzen zait batzutan, badaola kompetitibade asko. Bai. Eta, klara, ez diote zango proba hau dakadala, zer ez dela igual berak editzen du, nezeke... Tartzen diote edari... Eta horrela ezin da bizi, Eta nik uste izan behar duela justo kontrakoa. Hitz egin denon artean eta izuta zenbat eskatuko dugu honengatik, eta zuek honen baten egontzea hola, eta zenbat izan da, eta nola, ez dakit, askoz ere Euskal Erkidegoan badago aktoren sindikatua, eta hor, behintzat badaude konbenio batzuk, bai produktorekin, bai ekoiztetxekin, edo antzerki taldeekin, eta badaude konbenio batzuk, orduan behintzat, barometro bat badago, ez? Infantila bada, inbeste, baldin bada protagonista, baldin bada, eta pixkat hor neurtu dezakezu zerbait. Baina, uste izan beharko lukela modu bakarra, ez? Elkartu eta denon artean, eske bestela... Bai, edo horrela... Bakoitza bere buruari begira, azkenean gaude bakarri, bakoitza danak igerian eta ez itotzeko bide hortan, ez? Bai. Eta elkarrekin, igual. Bai, sindikatuena, esan didazuna, harritu nau, baina bai ez nuen ezagutzen. Baina, ez dakit Nafarroan existitzen den, baina, esaten diozu, Nafarroako zenbait aktore ere baudela. Bai, uste da daudela, kasi izango nuke seguru, bai. Biretuko dut. Bai, ez nago ziur, igual loain Aian Euskal aktore Nafartarak daude ere, baina igual egiten diren ekintzak eta badira bakarrik Euskal Erkidegorako, edo ez dakit. Bueno, Begiratu beharko genuke. Ez dakit ez nago oso ziur. Bai, interesgarria, edo azkenean aterazen azkeneko hau zaut, estatutoa, artistaren estatutoa. Hori da. Baina pixkat... Baina, ebidez, artistaren estatutoa behar dugu lertu baita ere. Ateratzen da estatuto bat, egon dira, txarlak eta bar, baina... A ber, baina, zi... Bueno, ez da hain zaila, baina ez da hain zaila delako oso simplea. Osea, egin dituzte bizpairu gauza eta kitxo. Osea, behar du garapena. Pixkanaka. Diala pausotxoak aurreraka. Bai, baina, bai. Balorean jartzeko azkenean. Bai. Jarraitu beharko dugu, ez dakit? Eta artistarena gainea danez hain zabala. Claro. Ez dakaz zer ikusirik eskultore batek nirekin. Idazle bat, karo. Edo, ez, musikari bat, baina ez. Gauza batzuk, edo hori da idazle bat, ez? Idazle batek nirekin askotan ez dakaz zer ikusirik. Bai. Eta bakoitzaren beharrak. Hasieran egin genuen programa hau, arte eszenikoak ziren bakarrik jorratzen genituenak, eta gero ikusi genuen, eske, artean murgilduta dagoen pertsona oro, bat dago egoera prekario batean, eta egoerak ezberdinak izan, gero, daude denetarako, baina gero hori espezifikoa ere kontuan hartu behar da. Baina, bueno, horrelako da. Hau erabaki dugu, eta... Eta adibidez, zure kasuan, antzerkia ikasi duzu, ez? Eta antzerkia eta zinemaren artean, gustatuko litezke baita ere hori experimentatzea, egin duzu? Bai, gustatuko zidan, bai. Egin ditut oso papel txikiak. Bueno, ni egon nintzen urte batzuk Madrietik itzulita, pixkat kasualidadez egon nintzen bestuarioan, zine bestuarioan lanean. Bale. Hau da, zine rodajetan egon, baina bestuario arloan. Aktoreak jazten eta... josten, plantxatzen, garbitzen, zikintzen, jantzitegiak indakan zer ikusi horrekin. Egon nintzen ja pelikula desentetan. Eta izan zen, marabila bat, niretzat oso esperientzia ona, ezagutu nola funtzionatzen duen zine rodaje batek barrutik, baina baita ere iritsi zen momentu, eta nola, zetara ire izemen. Claro, ni aktorea naiz, Bai, aktorea naiz, eta bai oso gustora, baina dazta bien, no? Claro, baina esperientzia modu izan bat? Baina esperientzia moduan oso ondo, gero tokatu zaidanean noiz rodatzera joatea, gaina tokatzen zaizu jotea egun bat, sesio txiki bat, eta iristen zea orduan ezagutzea nola funtzionatzen duen, asko laguntzen du lasaitzen, ze gara daude hor ezakitzen bat pertsona inguruan, bakoitza gauzak egiten, eta zu... Eta baita pixkat aktorearen egoa, ez? Batzutan pentsatzen dugula, ni naiz aktorea hemen nator, eta, klaro, eskezea, como, el último perringaure ez, baina, zugun bertzat zure lana egin, eta kitxo, eta zu bezain garrantzitsua da kamararena, argiarena, eta kafeak jartzen ari dena, edo karreterak mosten ari dena da, super garrantzitsua, ez? Bai.
Orduan hori ezautzea barrutik oso guaia da. Bai. Eta gero egin ditutela papel oso txikiak, baina gustatuko zitzaidan gauza gehiago egitea. Bai, iruditzen zait oso desberdina dela, oso beste lan bat. Total, eske hori... Eske da beste lan bat. Total, baina oso desberdina da, nik uste, antzekoagoa dela dantzari edo musikari baten bizitza eta antzerkilari baten bizitza, osea, zinema aktore eta antzerki aktore batena baino, osea, konparaketa horretan, ez zeni, zinema ukitu dudanean, bada super arraroa, ez da organikoa, gero, begiratzen zaituzte, baina ez zaituzte begietara begiratzen. Osea, nagama... Zara objektu bat, baita. Bai, hori da, objektu moduko bat, ez? Ja, ni horrela egon nintzen, jantzitegian lan egiten unean, goatzen naiz, etortzen zian figuranteak, eta esnien arpegira begiratzen, porque esan como, a ver, eta derrepente egin behar nun, kaixo, eta noi, zeneon, hain kontzentratuta, nire lanean zala arropak, a ber, favorez, ez? Osea, pertsonekin zaude lanean. Eta orduan aktore bat ere, da hori, da jartzen den monigote hori, a ber. Bai, pixka bat. Egin behar du bere lana, dela emozioak, ez dakitze, eta esaldiak ondo esan, baina argia begiratzen nahi dana, da begiratzen, que no te haga sombra, que si te haga, no sé qué, jazta, egiten duzuna berdin dio horri, ez? Bai. Eta gero daude zuzendariak, eduki behar dutela, egin behar dutela el todo, edo, ez? Osea, dana ondo egotea. Baina bai, eta polita iruditzen zait, izan behar duelako oso benetazkoa, ez? Eta antzerkian beti pixka bat faltxatu dezakezu pixkat edo. Zuk uste antzerkian pasatu daitekela zinema baino gehiago? Claro, askoz ere gehiago. Ezaten dezuna eta begiradak eta dena izan behar duen txiki eta hain benetazkoa zinean, kamarak harrapatzen zaitu. Baina antzoki baten... Vale, bueno, Zaiatu behar zara benetan izaten, obviamente, baina nik uste dut... Bai, jarri azkenean dezakezu rangoa maskara, dela, ez? asko zer, bai, maskara jartzea erresagoa dela, ez? Egin dezakezu rangoa handiagoa da. Bueno, hori bai egia da, baina... Eta benetazko txiki hori lortzea, korten eta berriz lortzea berriro, iruditzen zait, zerken dakat beste gauza bat, dala bidai oso bat zuzenean. Nire, osea, iruditzen zarela gehiago eta zaude hor, osea, ez dakit, gero ateratze sartze hori, iruditzen zait, eromena. Nahi hori zaila iruditzen zait, bai. Harrapatzea berriro eta ez galtzea, ez robotizatzea, ez? Bai. Eta gero, badago jendea sartzen dela eta ez dela ateratzen igual rodaje osoan zehar. Entzun duzu horrela? Hau iruditzen zait oso loko. Osa, ni hori ez zait gustatzen. Claro. Ni aktorea naiz eta egiten dut hau nire lan bezala eta nire etxera juten naiz denean lasai. Eta aztu gertatu dena rodajean. Osa, beste pertsona bat naiz eta ez bai, edo bakoitzaren emozio benetazko gertakizunetan, nik gauza horiek aldentzen ditut. Arakiri horiek egiten dutela. Ez. Osa, nik terapia problema dut, joaten naiz terapia egitera. Eta lanera joaten naiz, joaten naiz lanera. Osa, niretzako hori oso argi. Total. Bai. Eta etorkizunera begira hor, ze proiektu nahiko zenuke egin edo, ez dakit, esperimentatu edo... Alko bazen. Banago pixkat buruan badakat hori zinearena, gustatuko zitzaidala. Gustatuko zitzaidala, baina hori lortzea, bada pixkat aber nondik. Eta gero, orain egon naiz lagun batzuk kanpo begirada ematen, eta eukiko dut aukera bat baita ere zuzendari moduan egoteko, beste gauza batean, orduan zuzendaritza ere ikutu nahi dut aberse gertatzen den hortik. Eta gero dakat beste proiektu bat, dagoela oaintxe bertan hor pixkat Salazon. Eta da Kareletik izena du, momentuz. Zurea propioa. Bai, nirea propioa, ez dakit zertan bihurtuko den hau. Baina egin ditut elkarrizketa batzuk, Zumaiko emakume batzuk itsasoarekin zerikusia dutenak, batzuk zaregile bat, arraindegi bat duten famili bat, ama eta alaba, eta gero beste zein bat, izan zutena gizona itsasoan hilabete luzeetan, maternoan eta arrantzaleak. Eta orduan pixka bat lurreko bizitza horri buruz egon naiz egiten elkarrizketak. Eta gustatuko zitzaidan guzti hau antzeslan batean bihurtzea. Nola, zeinekin, oraindik titiri. Baina hor dago ideia eta uste abentxe ari naiz jasotzen elkarrizketa horietan atera zen guztiaren posoa bezala. Ari naiz nun konektatu diten nahi eta horri buelta bat ematen. Eta zer atera duzu hortik edo nola konektatu dizu zurekin edo zakit hausnarketa atera dituzu ze, karo? Desente zakit. Baina, adibidez, beldurra atera zait
nire beldurrak mugitu direlako, elkarrizketa hauek egin behar izateak nire beldurrak mugitu ditu, eta gero beraien beldurrak, bueno, ez dituztela oso agerian uzten ez, bueno, uzan bizitza eta horrela zan, eta bai beldurra edo, bueno, preokupazio hori bazutela itxasuan zegoelako eta nola egongo dira eta tal, baina aldi berian denak esaten dizute, bueno, hau da bizitzea tokatu zaiguna eta hauxe izan da eta hau zegoen, eta eslokabia, eta hori iruditzen zait oso interesgarria. Punto konformista hori, ez dala konformista ez dara, ze gero zian, danak izan dira umeakume batzuk indartsuak, eta oso, pixkat supervivientes, baina lasaitasun puntu bat bezala nabaritzen nien, bueno, hau zeon, eta ezin zan aukeratu beste zer, hau zan zeona, eta honekin bizi izan geha. Eta gero oso indartsuak aurrea egiteko, oso egoera gogorrak kontatu dizkidate bizi izan dituztela, eta aurrera, eta batez ere, gaur egun desberdinagoa da, edo pixkanaka aldatzen goaz, ez? Baina adibidez batek oso humorez esaten zian, mi marido no ha tenido opción de mandar en casa, como mandar, no? Eta parrez eta esaten zian, hori da superindartxoa berez, ez? Hori argi dago, hemengo gauzak nik erabakitzen ditutela, no? Con toda la tranquilidad. Eta oso polita zan, ze esaten zu, ostras, oso bizitza kuriosoak egin zaituzkit. Eta gehiengoak ez zian joango kostatik urrutira bizitzera. Ez? Ez. Eta asko egunero joaten dira itxasoa ikustea. Egunero. Gero beste batzuk esaten dira, pa ke? Ir a ver el mar, pa ke? Eta baita ere dago puntu hori, ez? Como, sin más, ez? Edo egon nahi ja urte asko pendiente, oan ja, paso. Baina gehiengoak egunero joaten dira, bueno, erakartzen digulako, ez? Eta nik sentitzen dut baita ere. Bueno, interesgarria, bai. Ez dakitzeatako dan guzti ontatik. Ez, baina gehien bat, Karo, gauza asko daude, baina konformismoarena ere da oso interesgarria, ze bizitzen ari gara nik uste momentu bat, gaudela krisi momentu batean, edo dago hainbesterako askatasuna... Ez dakigula erabakitzen, ez? Ez dakigula nondik. Askatasuna baina aldi berean ez dugu etorkizunik beste zentzu batean, ez? Osa, askotasuna asko aukeratzeko, baina gero igual ere ez dago etorkizunik edo ez dago... Osa, dago horrelako puntu arraro batean, ez? Bai. Eta horrelako hausnarketak ere... Baina, aldi berean hori, nik uste bai, biziziala asko egunetik egunera... Orainean edo bai pixkat. Eta baita ere ilusio hori eutzita, ez? Adibidez, emakume batek kontatzen zian, zeudela geratuta gabeko 10etan izarretara hitz egiteko. Orduan, ez donde estaz. Eta da ilusio horrekin, aguantatu edo biziraun, edo ez dakitez pixkat, ilusio bat dakazu eta ilusio horrek eramaten dizu aurrera eta dagoen egoera bizitzera. Utopia zertarako bizitzeko, ez? Pues berdina, ez? Bai, pixkat euki hor. Bizitzeko jarraitzeko. Bai, eta polita iruditzen zait baita ere, ez? Ze bestela, ez dakago eturko zinuik, ikustezu iluna dana, bueno, igual baldin bakazu ilusio bat, nik bintzat bastante horrela bizi naiz, gero igual, bajoiak datozenean da, como, eske, soy una ilusa, ez? Baina bai pixkat ilusioa de, venga, teako dia gauzak, eta horren bila jongo naiz, eta zakitze, eta horrek igual mantentzen digu. Batzutan, bai, batzutan oso saia da, klaro. Batzutan ez dezu ikusten eta ez dezu ikusten. Por mucho que quieras ez dezu ikusten, ez? Bai. Baina, bueno. Ze gauzak baiten, ez pertsona bat aktorea sortzaia eta derrepente sartzen da. Kriston beren generaletan horrelako ez pertsonekin izketan, ez, elkartketak, eta ia da, sortzaile gehienak, ez, ezagutzen ditudanak eta nire momentuetan egin izan dituenan gauzak, eske, sartzen zara, kriston investigazio, esplorazioetan, azkenen, jakiten dituzu, ez dakize gai buruzko gauzak eta da kuriosoa, ez, azkenean, sartzen zarela horrelako asuntoetan, igual ez duzula, espero, orain antzerki ikastenaren baten izaten diozu hori eta ez duke igual segula imaginatuko, ez? Baina da interesgarria nola bidetzen zaituen. Sortziren baitera harremanak, ez? Bai, publikoarekin, bai lanean zauden jendearekin, bai, ez? Osa, konpartitzen dituzu horrelako gauza oso intimoak, ez? Ezkenen, sartzen dira horrelako konexio interesgarria. Bai, egia da, ez? Eta gaina uste batzutan, lan honekin baita ere, ematen digula pixkat inteligentzia emozional bat. Osa, bestearekin hitz egiteko punto hau,
askotan, igual beste lan batzutan ahaztu egiten dana, edo galtzen dena pixkat, ez? Gero bakoitzak dazka bere habilidades, baina badago puntu bat gu gaudela une oro emozioetaz hitz egiten, eta besteen lekuetan jartzen, eta honek eramaten gaitu, nik behintzat horrela ikusten dut, azkenean jendearekin hitz egiten dezunean, zaudela pixka bat bestearen, erresagoa izango balitz bezala bestearen ikuspuntua ulertzea. Eta igual beste jende bat ikusten dut, asko kostatzen zaiela hori. Bueno, igual esto es una sobrada, ez dakit. Bizan daiteke, baina bai egia da, definitivamente, ez dakit inteligenteagoak garen emozioekin, baina bai gestionatu garritugula emozioak konstantemente, ez? Eta empatia ariketa hori egiten dugula. Bai, hori da. Egunerakotasunean. Bai, beste baten pertsonaia lantzen duzunean, beste baten ikuspuntutik ikusi behar dituzu gauzak, ez? Gero, ondoan duzun pertsonarekin lan egitea, talde lan hori egin behar duzu konstantemente, eta gumartzara prest jende askorekin lan egiteko oso azkar eta funtzionatzeko. Eta jende desberdina, iritzi desberdinekin, mundu eta bizitza desberdinekin. Eta gero, eta harmonia hobeago bat izaten, ze hori baita ere gero, ez da tokian ikusten da, ez? Osa, azkenean, odotzan gertatzen dena ikusten da oso argi eta garbi publikotik orduan. Bai. Bueno, ez dakit, gai asko ukitu ditugu, ez dakit, zerbait duzun tinteroa, no, errateko, edo... Ez dakit. Pozik zauden, ja... Bai, pozik nago. Bai. Ez dakit zer esan dudan da zerrez, así que bueno, ja... Perfecto. Grabatuta geratu da. Pues, urrengo galdera, ja ez dut nik egingo, nik ja bukatu ditut galderak, baina aurreko gonbidatuak utzi zu galdera bat. Ai. Zuri, eta gero zuk utzi beharko duzu galdera bat urrengo gonbidatuarentzat. Vale. Beraz, gainera, honetaz hitz egin dugu pixka bat. Bueno, zein da zure placer ezkutua? Ezkutuetaz ez duzu hitz egin, baina plazerretaz bai. Placer ezkutua. Ni esan nion, ez da hain erreza placer ezkutua konfesatzea. Ze ezkutua baldin bada da, kosan zaizula esatea. Beraz, hausartzen bazara? Zein da zure placer ezkutua? Edo konfesatu daiteken bat. Konfesatu daitezkenak, esan dizut. Nire placer ezkutu bat da gozaltzea kanpoan, honbaiten, tipo, zumo bat, ez dakitze, gozaltzea hola, gustora, eta lasai. Eta denboraz. Reinona bezala. Reinona bezala, bai. Eta, bai, hori da hola batez ere. Zeke jo, eske placer asko ditut. Bizitzaz gozatzea, ez? Lagunekin egotea, lasai, familiakin, horiek, bai. Baina eskutua. Eta placer eskutua. Eskutua da. Eskutua... Ez zenukela hainbestera, claro, hainbeste konfesatuko, zematen zu pixkat edo lotxa, edo uste zuzue balorekin ez datorrela bat, edo... Adibidez, ni leheno kotxean dengoenean, ez? Adibidez, reggaetona izan daiteke nire placer eskuetatuko bat. Ni ja ez da eskutua, ja, aldarrikatzen dut, baina jendeak ez beti esaten ditu. Ez duzu antzarik, ez? Ez reggaetonera, perreadora, hasta abajo. Telenovelak. Telenovelak! Hori bai dela placer eskutu bat, hori bai, esti. Telenovelak, da, nire placer eskutu. Engatxetzen naiz edo zen mierdatara. Ikusi zu La Gaviotika? Baina, Gaviotika. La Gaviotika, telenovela kolombiarra bat. Ez hori. Nire laguna daude super engantzatuta. Baina gaur egun dago. Uste dut baiet. Piskat kentzen nahi naiz. Me estoy quitando. Ez que ni txikitan, zagume 10 urtekin ikusten ditun telebistako, televisión españolako... Rebelde, taletakoa. Que rebelde, lehenago. Lucecita... Acacias 50, eta agujetas de color de rosa, eta hola. Bai, diela, eta pues, machos, eta hauek ikusi ditut dana. Maravilla. Hori bai dela placer eskutu bat. Ez gozatzea reina bezala. Eta gaur egun baita ere, eta Netflixen eta horrela saiatzen naiz konturat, esaten, zer jarrikoet eta zer ez, porque engantzatzen naiz, edo zer gauza engantzatu leket. Eta gero ez eta Pues nire lagunan gabiotikarekin daude txokatuta. Ikusiko dut begiratu edo ez. Lagun bat, egon zen obsesionatu ba, Kolombiara joan bargara. Ikusi zuela la gabiotika, eta ja begirrik nahi zuen Kolombiara joan oporretan, mi txika. Kolombiara, jo que sé, claro, zu dokazu paga extra. Paga extra, claro, paga extra. Baina, bai. Begiratuko dut gabiotika, a ver, ze itxura daka. Ikusiko duzu. Igual denbora libre pixka daukadanean. Claro, bai, orain ez. Orain sortzera.
Pues orain zure txanda, ez orduzu klariona eta zabatzekoa. Vale, ui ama. Eta ez dakit norden, klaro. Ez dakizun orden, badakizu artearekin lotura daukala. Ai, Eta izan daiteke nahi duzunari buruz, osea ikusi duzu, hori ez dago artearekin lotuta zuzenean. Izan daiteke nahi duzunari buruz, galdera bat, random. Aldera random. Pizza pinarekin edo gabe. For example. Aiz ez claro. zaila. Bai, bada pixkat zaila. Ai, zer galetuko dira. Oda, ikastolara bueltatuko bagina bezala klarionekin eta arbelarekin. Bueno, pixka bat jarraituz, zan behar dut edo ez? Bai, irakurriko dugu. Pixka bat jarraituz, eskutuan, dantzatzeko abesti bat. Eskutuan dantzatzeko abesti bat. Oso ona baita ere. Jarraituz, hor, sekretuekin. Bai, gainera, sekretu eta kate puntu bat, Kate puntua. Sekretu dira guai, baina batzuetan esaten duzunean, pues ni hau, ez? Ni telenovela, edo ni reggaetoia, edo ni... Eta batzuetan ez como, ¡buah! Ze ondo! Ze gustor, eskiz! Ezin naiz izan horrela, ez? Como super zintzoa. Claro, eta azkagu gure... Claro, perfecto, eta hori egiten gaitu interesgarriago. Hombre, a ber, danak ez gara hor, hori da rollo bat. Pues oso ondi, eski, ya está. Eskerrik asko itxaso, ze ondo. Pa bueno, ederki gustora egon, Zumaiara bueltan, ya. Ya está. Joan zaitezke. Bueno, nire indikan gero jatuko naiz pixkat. Egia da, duzu hor kompromesuak. Eskerrik asko. Aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.